Hasi. Faja felain gabe, eistarien zenda deritzaiona. Bueno, aurrian ikusten ditugu bretxa, kasko, kotaturoko zirkua bere anilak eta abar, eta behian hori basua, udazkeneko kolore politetan. Nik usten egean hau bretxa da. Eta eskubita dakan hori da, hor zuria ikusten dan hori, kaskoko tontorra, zierro desberdina ematen du hemendikan. Paisaje aldetikan oso desberdina da, betikan izan edo hemendikan ikuspegi. Bai, Soazoko zirkuan gabez, hemen eskerreta oain pixka eta horre esio joan eta ikusten dia lautontor 3.000 eta gehioko mendiak. Eskerreko da cilindro, gero da perdido, añizklo eta puntalazolas. Eta hori eskubita ikusten da, hemen Ordeza inguruko zirkua dana. Eta hori, leheno komentatu deten bezala munduko tokirik politena.